La meva lingua y el asturiano. Ona que me ies dime. Nire hizkuntza txiki-txikitik euskara da. A miña lingua é o galego. Bretañatik, Asturiasetik, Galiziatik, orotara 7 herritik etorritako gazteak elkartu dira Gasteizen. Hizkuntza gutxituei ahotsa emateko asmoz egin dute bidaia. Ezagutuko dugu ze egoera dagoen herrialde bakoitzean eta planteatuko dugu ze egin dezaketen gazteek bere hizkuntzaren alde. Ondoan duten pertsonaren hizkuntzak dituen arazoak eta abantaiak ezagutu nahi dituzte. Izan ere, oraindik asko dago egiteko euren hizkuntza gutxituek normaltasuna lortu dezaten. Brezonak nekedez joande pingur vekojat drestol gant tutkoz hag reiamank dozde behan murmu barskoliu ae o deus poan behan fin dioren ariez barsa vuen. Sezokoz daidamant de walet penoz vegret gant... Sigue habendo problemas para facer unha vida 24 horas en galego. Lau egunez hitzaldiak entzungo dituzte eta taldeka lanean ere arituko dira. Ideiak eta esperientziak partekatuko dituzte, hau guztia, beraien hizkuntzen osasuna hobetzeko.